Sortu ditut karta jolas bi, Euskal Herriko ibaiak eta Euskal Herriko mendiak. Bakoitza dago osatuta 40 kartaz eta 40 ibai eta mendi esanguratsuenekin. Nire ustez eta aditu batzuen ustez. Ibai Zabal, Oria, Errobi, Aturri, Ebro noski, mendien kasuan, 3 errege maila nola ez, Gorbella, Aketegi, Balerdi, Beriain. Bakoitzak 40 karta dauzka eta nik banatu ditut 5 lurraldetan. Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroa eta Iparraldeko 3 probintziak lurralde baten sartu ditu. Lurralde bakoitzak kolore bat dauka eta karta joko bakoitzagaz 2 jolasetara jolas daiteke. Familien jolasa eta kateto jolasa entzinakoa Fournierrena 2 jokalaritik 8 bitartean. Eta nik esango neuke, 2. mailatik 7 urtetik aurrera jolas daitekela. Batez be, umeentzako eginda, baina helduek ere disfrutatu eta ikasi dezakegula. Ni irakaslean naiz, eta gainera gustetan eta pilo bat kartetan jolastea, mai jokuetan, eta orduan batez ere Euskal Herriko erreliebea landu izan dudanean ikasleekin, faltan neukan baliabide bat euskeraz eta Euskal Herriaren ikuspegiagaz, ezta? Eskatu nuen diru laguntza bat, Eusko Jaurlaritzari azkenean eman ez zidatena, orduan crowdfunding baten bitartez finantziatu nahi nuen inpresioa eta diseinua. Itxulapikoa.eusen bitartez burutu neuen crowdfunding hau, lortu eginda eskatutako dirua eta karta fisikoak eskuratzeko irrikitan dago. Nire helburua da hori familietara heltzea eta eskoletara. Ze modu ludikoan asko ikasten da.